Beste gai klase bat asko landu izan duena da artea, kultura, literatura. Literaturaren barruan bereziki euskal idazleak, Horixe, Mirande eta beste hainbat. Baina ez bakarrik liburu monografikoetan, normalen bibliografietan aipatzen ez dan beste puntu bat badu Azurmendiren obrak interesantea eta dia bere hitzaurreak. Eta ez, azken urteotakoa bakarri, baizik eta, gaztea zanetik beti eskatu izan dizkiote ingurukoek hitzaurreak biko gan ditut, 60ko hamarkadan bertan, Ibon Sarasolak eta Joseba Zulaikak, eta hoiei egin zizkiela hitzaurreak, eta segitu du beste 50 piko urteetan hitzaurreak egiten. Baina Azurmendiren hitzaurre batek badu madarikasi bat idazlearentzat, eta da hitzaurreagatik gogoratua izango dela liburu hori norberaren testuagatik baino gehiago. Beste alde batetik gai horien tratamenduan badu ezaugarri partikular bat nik uste, eta da batetik unibertsala eta nazioarteko izaten dela Azurmendiren begira da, baina nazioarteko mugimenduak eta bulkadak eta igigundeak eta horiek danak gurera ekartzen dituela eta gurearen iragaziz ikusten dituela. Eta era berean gureak aztertzen ditu, baina baita ere munduarekin harremanduz. Adibide simple bat jartzeko. Bere liburu bat da Nietzsche, Schopenhauer, Spengler, Miranderen pentsamenduan. Uste dituzu munduko 19. mendeko 3 pentsalari handienetakoak gure 20. mendeko poeta handienetako batekin harremanduz. Hori izango litzateke bere ezaugarrietako bat, Zerama eta Kolonia lotzen dituena. Josearen ezaugarriei buruz berriz esateko nituena neurri handi batean Juan Marik esanak ditu. Batetik aipatu nahi nuen bere jakintza zabala, iturrietara jotzea, bere erudizio beti txundigarria. Eta zenbateraino den pentsatzaile fina, nik bere testuetan askotan gehiatzen ez geldi eta esaten ze gizon inteligentea. Honi okurritu zaio hau, baina noski aldi berean irakurleari ere exigitu egiten dio, ez dira testu erresak eta zuri ere pentsaraz egiten dizu, aber ondo lertu duen. Eta orduan nik uste laguntzen digula gure onena ateratzen. Eta zer esan nuke, beti dabilela topikoetatik iesi, nolabeteko egia jakinak zalantzan jarriz, eta erraietara joanez eta sakonduz. Horrez gaina aipatu nahi nuke Jose hizkuntzaren maisu bezala. Berak beti azken urteetan ni lotxatu nago behin baino gehiagotan esaterako nire euskera oso txarra da, baina beti edo Jose Antonio Adurizek jakinen edo Xabier Mendigurenek elkarren beti txukuntzen didaten nire euskera basa. Eta hori ez da egia. Esan dut, Jose Azurmendi da gutxi bezalako idazle aberatsa. Askotan nik topatu izan ditut bere liburuetan Axularren esaldiak osorik eta hau ez da Axular eta baina aipatu gabe ez, eskenik Axular goi lotxe emango dio, baina berak Axular buruz daki, hain zuzen ere Bilasantek eman zidolako gero osorik makinaz jotzeko eta orduan geratu entzitzaion nunbait, ez da, eta orduan iruditzen zaio Axular aipatzea normala dela eta orduan inork ez duela ez dakit txunditu beharrik berak Axular dakielako, ez da. Eta era berean ni bere testua zuzentzerakoan aurkitzen ditut hitzak eta esaten hau ze ote da, eta orduan nik behiratu behar dut eta orotariko Mitxelenan iztegian eta hitz bada Zuberoakoa eta beste bada Lizar Galkanokoak erabilia eta beste bada ez dakit nungoa, ez da. Eta orduan handik eta hemendik hartzen ditu eta horixe da bere ezaugarrietako bat, ez da. Eta era berean euskal altxorraz gainera esango nuke nazioarteko altxorra ere lotxarik gabe hartzen dituela hitzak, italianotik, frantsesetik, alemanetik, italieratik eta gero zegamako hitzak. Zegamako hitz mordoa topatu dut eta nik ezagutu ez eta beti nire aldamenean egoten zan Jose Antonio Ormazabal esaten nion eta ika guztatzen dut eta hori gure amak esaten ziren eta horako asko eta noski hau 10 urte zituela edo eraman zuten Arantzazura eta deskastatu egiten dira beste batzukan, baina honek nunbait buruko errota horretan gorde egin ditu olako zerak, ez da, San Adriango kobazulo ez da, baina zulo hartan
barruan han baleude bezala eta beti atera, eta inoiz bukatzen ez da zera bat, ez da. Eta horrekin batera, hizkuntzaren errekoitasun horrekin batera aipatu nahi nuen, bere testuei beti darien sentikera, filosofia edo pertsonalidadea, eta laburbilduko nuke Aristiren bertso batekin, eta nun esaten zuen Aristik beti paratuko naiz gizonaren alde, Anton Gilen. Gaur egun gizonaren alde ez genuke esan behar, gizonaren eta emaztearen alde, edo Andrearen eta gizonaren alde. Baina hori beti du Josek ahularen alde jartzea, zapalduaren alde, euskal jende pobre, xume eta beti mespertsatuaren alde. Eta bueno, zer gehiago esan. Bakarrik, guain dela urte pare bat idatzi nuen haren bibliografiaz testu bat, eta justu azkeneko parrafoa hau irakurri ingo dut, baina arte buruz arekin ez da. Ala baina, orain diketzen iritsi, baina guain iritsi da. Ala baina, ohore eta omenaldien aroa iritsi zaio. Berak beti eta eginala guztian ies egin badie ere. Hori bai, zahardadaren zantzua. Dena dela, espanturik gabe onartzeko opa diote hemendik, apaltasunaren marka izaten baita, ematen bezala hartzen ere jakitea. Eta Joserengan beti miretsi dudana da, gauza bakarra duela bere jakituriaren eta inteligentziaren tamainakoa, esku zabala eta bihotz handia.